kotxea ibiltzea. Aber berriro, esan berriro, nola da? Makina. Iten du txispa bat. Ta gero txispak iten du hau, ibiltzea gora. Ta honek gora juten denean iten du kotxea ibiltzea. Eta lurrean dauden pieza horiek? Hau, mira, hau, ikusten dudan hau da. Pues dira hauek. Bai, hau, mira, hau, dagonean horrela tapatua, gasolina ezin du pasa. Eta dagonean horrela irekita, pues aldu pasa hortikan.